Arratsaldeon guztioi Ipuruatik, oraintxe zelairatu da Miguel Merinok zuzentzen duen Osasuna B, Osasuna Promesas, une batetik bestera zelairatuko da etxeko taldea Manis Mandiolaren Eibar. 27. jardunaldia da bigarren B mailan, eta esan bezala Eibar eta Osasuna B aurrei izango ditugu sailkapenean. Eibartarrak bigarren postuan dira, 58 punturekin, liderra Alaves 4 puntura du Manis Mandiolaren taldeak, eta Osasuna berriz 6. postuan da, 51 punturekin. Demoraldi ona ari dira egiten Nafarrak, eta gaur partida benetan interesgarria espero dugu hemen Ipuruan. Oraintxe bertan ari da zelairatzen etxeko taldea, eta hauxe da Manis Mandiolak zelairatutako 11koa. Xabier Irureta ATP-an, atzealdean Gainan, Añibarro, Balin eta Kijera, Euskarriak Txiki Lonbraina eta Iñigo Ros izango dira, hiruko lerroan Lanzarote, Altuna eta Kaskon, eta goian bederatzi zenbakiarekin Otaegi Juan Dominguez. Eibarrera iritsi denetik izen aldatzea erabaki du, izen aldatu edo behintzat bigarren abizena, 10. abizena erabiltzea, eta bederatzi zenbakiarekin hasieratik arituko da Juan Dominguez. Beste aldean, Osasuna beri dagokionez, Miguel Merinok zelairatu duen 11koa, berehala ikusiko dugu irudietan. Zabal izango da ATP-an, atzealdean Marcos, Eki, Astrain eta Nacho, Moises Euskarri bakarra, lauko lerroan Gabilondo, Barranco, Torres eta Anuntziata, eta goian bederatzi zenbakiarekin Manuel. Miguel Merino, garaibatean Osasunako jokalaria, Madrildarra, Osasuna Promesas zuzentzen duen entrenatzailea, partidako epaia González Fuertes, Asturiarra. Arratsaldeon, Juan Larrañaga. Arratsaldeon. Lehen aipatu dugu pixka bat, berrikuntza batzuk baditu Eibarrek, adibidez, orain aipatu dudana, bederatzi zenbakiarekin Juan Dominguez ezagutzen dugu, ondo ezagutzen dugu, ez Otaegi izenarekin, baina, bueno, ohitu beharko dugu. Ohitu beharko dugu, ez? Berak ez da erresa izango Juan Dominguez izenakin egondalako 11ko horretan, jokatu makoitzean, Otaegi, baina, berak hori nahi bali madu, Otaegi. Sorte txarra eman omentzion, edo, ez dakit, beti bizitza guztian Juan Dominguezekin arituta gero, hortxe utziko dugu, ze maila ematen duen Eibarren, nastik utzita iritsi da Eibarrera, eta bestaldean Osasunako gazteak bazen garaia, baina gaur ikusteko aukera izango dugu. 6. dira, azken 3 partidetan 2 puntu bakarrik lortuta 6. beraz gorago ere egon dira, denboraldia oso ona egiten ari dira, eta ea zer eskintzen diguten. Berehala hasiko da norgehiagoka, epai alde batera eta bestera, bere marrazainari txistoa jotzeko baimena eskatu, dena prest dela ikusi, eta berehala hasiko da Eibar eta Osasuna beren arteko norgehiagoka. Hortxe, baloia jokuan, Joseba Urkiola gure lankideare ere arratsaldeon esango diogu, ez dakit Euripean edo nola zabiltzan, Joseba, arratsaldeon. Alaxe da bai, Euripean hementxe gaude, xirimiri txikia, gaurko honetan nagusi baina geldi ezina, eta badirudi aste krudel baten hasiera dela, zeruak ez duela kupidarik emango heldu den aste honetan, hau hasiera besterik ez da. Jendearen aldetik pitinka ari da Ipuruara gerturatzen, eta bueno, goi puntan dauden bi talden arteko tema ikusal izango dugu, guretzako plazerra, Osasuna ikusgai edukiko dugulako, eta ikusiko dugu Taxoareko gazteek zer eskaintzen diguten. Gogotsu geunden eta azkenean iritsi daguna. Hala da, lehenengo baloia Eibarrentzat, erasoan jokatu nahian ibida Manis Mandiolaren taldea joanan, eta aulkiko jokalariak ez ditugu aipatu. Eibarri dagokionez, Ibañez da ordezko atezaina, Cuevas, Lago Junior, Albistegi eta Espin bere ondoan. Beraz, Lago Junior eta Albistegi nahiko titular diren jokalariak dira biak, aulkian geratu dira gaur. Espin fitxaketa berria, Urtzelai ordezkatzeko fitxatutako zentrala da, eta bestea Cuevas, aulkia behintzat zerbait behar baldin badu, Egia da, ez? Azkenean aukera ona izan dezake Osasunak, baloi ona, pase sakona etzegoen jokoz, kanpo Barranco, Sevillarra lurrera joan da, alboko sakea, Erne, Xabier Irureta, hemen Kijera izan da, atzean kateatuta geratu dena, eta lehenengo sustua bigarrentzat. Hor nik uste kasu honetan Osasunako jokalariak egin duena pizka baloiaren bila, baloia ikutu bai, eta itxaron, atezainak
gainera etortzen zitzaion, falta pitatu eta falta horrek badakizu ekarriko zuen, ez? Txartel gorri bat ekarriko zuen. Eta iruditzen zait horren bila joan dela eta azkenean zerrezak ditu dela, ez? Lehen komentatzen aizinen bezala, Eibarrek azkenean, talde luzea. Azkenean 11 bat ateratzen da, baina ulkian jokalari garrantzitsuak momentu askotan izan dira taldean, eta hoain beste batzuk egin dira jokatzen, horrek esan edo, hori dato on bada, ez? Lujoa da azkenean Albistegi eta Lago Junior dalakoak aulkian ez dira egongo guztoz baizik eta entrenatzaile ikusi duelako besteak hobeto daudela, eta hori taldearentzako oso nada, talde indartuta ateratzen da hortik. Hala da, Manisek bera jakingo du beste inork baino hobeto nola dauden bere jokalariak, eta Albistegi eta Lago Junior, Kuebas eta Eskinekin batera ulkian utzi ditu gaurko honetan. Naparrak baloia ikutzen Moises, Euskarria, eskubialdean Marcos, azken 3 partidetan ez dute garaipenik lortu, etxeko biak berdindu, etxetik kanpo jokatutakoa galdu egin zuen Osasunabek, ondo eraman dute baloia, ezkerraldera, ea zer egiten duten, erdirak eta azkenean kornerra izango da, Anuntziatak erdiratu nahi zuen baloi horretan. Hortxe jokaldiaren errepikapena etzegoen jokozkanpo, Anuntziatak baloia area barruan kontrolatu, gaineanik ikututa kanpora joan da, kornerra aterako du Miguel Merinoren taldeak. Eibarko jokalari guztiak atzean sartuta, Xabier Irure eta Atezainak hartu du baloia, azkar atera nahi zuen, baina ez zuen inor ikusten, inor etzegoelako goian, eta jokua lasaitu du azkenean Eibarko Atezainak. Esan behar, Anuntziata, lehen ikusi dugun jokalaria, eta zentral bezala jokatzen duen Ekik, hor da Juan Dominguezen jokaldia, Orpoz pase honak, Askonek ez du aprobetxatu, eta Atezaina azkenean Zabal nagusi. Jokaldi ona, egin duena baina Otaegik. Eta baloi oso naman dio, uste gabean etorri zaiola Gaskoni, ez zuen uste berak Orpoarekin jo eta alako baloi honak geldituko zitzaionik area inguru horretan, eta azkenean uste gabea etortzen diranak, kontrol txarrak eta jokaldi arriskutsuak ezer gelditzen dira. Ekik kanpora botadu esaten ari nintzen lehenengo taldearekin entrenatzen dutela maiz, bai Anuntziatak, bai Ekik, lehen Kamatxokin entrenatzen zuten, orain Mendilibarrekin ere berdin jarraitu dute, Ekik gainera joan zen astean lehen taldearekin egon zen, Osasunaren partidan aukera berriro, Atepetik atera du atzelariak, bixi, partida ezin dugu ezer kontatu, ez da seinale txarra joanan. Futbolarekin jarraitu behar dugu, beste erdirak eta bat baloia bigarren zutoinera luze, ez da iritsi Juan Dominguez, alboko sake aterako du Osasunak, eta hor, jokaldia, erdirak eta burukada bakarrik egin du. Hor, zentralak ez, esaten besteari etortzeko horrea laguntera, baina zuik ikustezu besteak ez duela ikusten, aurrelaria dagoela zujon beharko duzu aurrera, ez besteak atzera egin. Eibar oso ondo hasi da partiduan, baloia ondo jokatzen, gauzak ondo egiten, espero ezagun partidua horrela jarraitze bali mauen ikusten gola ikusiko ditugula, gola asko gainera. Itxura hona dauka partidak. Manuel. Gora eta bera biak eta oso partidu iritxe ikusten ari gira, lehenko minutu gutan. Manuelek beste aldera eraman nahi zuen baloia, etza iritsi azkenean Lander Gabilondori, esan behar, Osasunan Naparrak bai, baina ez zain beste. Normalean, bigarren taldetan, filialetan, normalena etxeko jokalari asko izaten da, kasu honetan, esan behar, Osasuna beste zerbait egiten ari dela azken urte hauetan, leku guztietako gazteak Iruñera eraman, Taxoarera eraman, eta hortxe ditugu Barranco, Sevillarra, Anuntziata, Kanariarra, Marcos eta Astrain atzeko lerroko bi jokalari Bilarrealetik iritsitakoak, beraz leku ezberdin askotako jokalariak ditu Osasuna Promesasek. Marcos. Azkenean derrigorrez egindakoa ez. Inguruan beste talde batzu baditu jokalariak entzen dizkiona, eta beraiek beste leku batzu bilatu behar ditu ez. Hau da, Reala eta Atletiken
desberdintasun puntua badauka, ez? Kasu honetan Atletikek egiten duena da, gehienak